Beitxandukakon honek baukela eskualde ikuspuntuko balixue, potentzixe eta indarra. Badagolako bizipozak jai. Eta aurten jai hori hemen Lehartibai eskualdean egiteko aukera eta nahi daukagunez hori aurkezten dugu gaur. Eta aurtengoa izango da elkarlan baten fruitua. Laguntzien eta hasi ginen bizipozakea harremanetan nahi genduleko apur bat zabaldu elkarte batetik ume gehiagora heltzeko, ez?